bilak aritu nintzen horretan gai ezberdinak ikusi nituelako, eta gero gai horiek josterako orduan, kako txarteko erokeria etorri zitzaidalako burura, ezta? Eta bila joan nintzen horretan, komunikabideetan eta albisteak ikusiz eta ikusi nituen 3 gai nagusi, bata zen, gerra, ezta? Gerra, Errusiak Ukraina inbaditu zuen eta hor ikusi nuen gai nagusi bat gerra, gero migranten egoera etorri zitzaidan burura, bidazoan itotako 7 migrante, oraindik berri horiek bazabiltzan komunikabidetan, eta beraz migrantek bizi duten egoera gogor hori ere bai, eta gero hauteskundeak batean eta bestean, eta ultraeskuina gora ikusten nuen. Beraz, 3 gai horiek hartu nituen, gerra, migranteen egoera hori, eta ultraeskuinaren gorakada. Eta horrekin abiatu nintzen, ea zerbait osatzen dudan, eta Erlen azken ziztada osatu nuen, 3 gai horiekin, tamalez argitaratu den denbora pasada ez da argitaratzera, baina 3 gai horiek hor jarraitzen dute, eta esango nuke lehen baino okerrago, beraz. Gero, musaren eta migranten bizimoduaren kontakizun moduko bat egiten duzu, hori izan da, migranten krisia novelan islatzeko modua? Bai, hain zuzen ere, gertakari hori, ez da, baiketa horretatik abiatu, eta gero hori erabili, zeuk esan bezala, Mousa da adibide bat, ez da adibide, zehatza esan nahi dut hor kontatzen direnak ez dira pertsona bati zehatze gertatutakoak, dira batean eta bestean irakurri ditudanak, hor daude pertsona askori gertatutakoak bat eginda, ez da? Eta da pixka bat bide eman didana, migrantek bizi duten egoera gogor hori azaltzeko. Beti saiatu naiz errespetu handiz egiten, ze nik irakurri dezaket, entzun dezaket, zer bizi duten, baina uste dut ezin dugula ez da hurbildu ere zer sentitzen duten jakitera. Eta pixkat hori islatu nahi izan dut, gure kaleetan gertatzen delako.